baserrian jaio nintzen, hemen Derion, eta suerte handia eduki nuen, ze aite ondarrutarra da eta ama derioztarra, orduan aukera eduki nuen euskera ikasteko txikitatik eta gainera euskera oso ezberdinak, ez? Eta, bueno, gero transmisio hori jarraitu dut nire alabekin, nire ingurukoekin. Nire kasuan nire aitaren gandik jaso nuen, nire aitak euskara maite du eta 30 urtekin hasi zen euskara ikasten eta gero guri beti maitasun hori saiatu da transmititzen. Euskeranik etxetik jasun eban, nire aita, nire gurasoak, nire aitona, amona, denak euskeraz mintzatzen zian eta, beraien gandik jaso eta ordutik ona, nik erdera ikastolan ikasi neban, eskolan ikasi neban eta nire hizkuntza, ama hizkuntza beti euskera izan da. Ikusten duzunean, jendeak guztiz maite minduta dagoela, hizkuntza batekin, kultura batekin, hori zerbaitengatik izan behar da. Eta zergatik galdetzen nion neure buruari, nik hori jakin nahi dut. Jendeak jakin behar du edo behintzat guk transmititu behar dugu, euskera ez dela bakarrik guretzat komunikatzeko tresna bat, baizik eta izateko eta bizitzeko oso garrantzitsua den tresna bat guretzat. Euskara da, hizkuntza, kasu honetan da, kulturari ematen diona nortasuna. Orduan, zentzu horretan oso garrantzitsua da hizkuntza mantentzea. Ze hizkuntza mantenduz gero, kultura horrela ezagutzen dugun bezala jarraituko du. Hizkuntzaren transmisioa ezinbestekoa da. Nortasuna pertsona baten izaera erakusten du, kultura erakusten du eta hori galtzen baldin bada ez zaigu ezer geratzen. Niretzako desberdin egiten gaituena munduaren aurrean gure tradizioa da, gure hizkuntza. Eman jaso duzuna. Eman euskararen giltza. Eman jaso duzuna. Eman euskararen giltza.